Kaixo, eguerdion, Jone Markaida naiz eta Lekuona gozotegiko arduraduna naiz. Eta gaur, zuei erakutsiko dizuet zelan egiten dugun Bizkaiko sokonuzko turroia. Sartu nirekin. Gure historia 1962 urtean hasi zen, nire aitona marinela zen. Eta nire amonak eduki zeuen kostura tailer bat Mungian. Nire aitona beti egoten zen itsasoan, eta nire amonak ez zuen nahi. Orduan loteria bat tokatu zitzaion nire amonari, eta esan zuen zerbait egin behar dut Miguel etortzeko Mungira. Eta orduan, pasteleria sortu zuen. Gero aita eta orain ni nago arduradun. Gure produktu famatuena gurinezko pila da. Eta gero antontxuak eta basordaseko rokak. Hemen sokonuzkoa bukatuta daukagu, baina nahi baduzue obradorera goaz eta prestatu egiten dugu. Hemen ditugu sokonuzkoa egiteko behar ditugun osagaiak. Alde batetik almendra, hemen daukagu almendra gordina, almendra txigortua eta azukrea. Eta gero, sokonuzkoak dituen pralineak 3 dira, beraz, zer egin behar dugu? Txokolate zuria, beltza eta esnekoa. Orain, hartuko ditugu lehenengo 2 osagaiak praline basea egiteko. Hemen ja daukagu gure pralinea eginda. Hemen esnedun pralinea egiteko zer hartuko dugu? Gure pralinea eta txokolatea urtuta. Sokonuzkoa Bilboko turroi bat da, baina orain Bizkaiko gozogile guztiek egiten dugu. Sokonuzko izena orain dela 300 urte edo Inigo Urrutiak gozogilea Mexiko aldera joan zen eta bereziki Sokonuzko herrira. Eta kakaoa bat aurkitu zuen eta Bilbora ekarri zuen eta horrekin sokonuzko turroia egin zuen. Egiten dudan errezeta aitarena da. Bizkaiko gozogileak bakoitza beran errezeta dauka. Denok egiten dugu 3 pralineak, ze hori da berezitasuna, baina gero nik uste dut bakoitzak beren berezitasuna asko saltzen da. Urtero egiten dugu Bizkaiko gozogileek kanpaina handia sokonuzkoari buruz gabonetarako. Hemen egingo duguna da gure turroia txapetan zabaldu. Ikusten duzuenez, orain hemen ditugu 3 plantxak, txokolate zuria, baltza eta esneduna. Hauek egun batetik bestera utzi ditugu, pixka bat gogortzeko, eta orain egin behar duguna da ura eta azukrearekin almibar bat egin dugu, eta bakoitzari emango diogu bata bestearen gainean jartzeko. 3 pralineak ja ditugu eta txokolate beltza gainetik bota. Azken pausua, gure sokonuzkoa ebakitzea da. Honekin bukatu dugu sokonuzkoaren errezeta. Espero dute gustatu izana eta Bizkaiko gozotegi guztietan daukazue dastatzeko gabon hauetan. Jai zoriontsuak izan. Jope,